Lehenagoko bideo baten esplikatu nizuen zein izan zen BTS-era engantxatzeko nire ibilbidea. Oso motzen esplikatuta 3 urratsetako bide bat izan zen, lehenengo musika entzun eta kuriositatea piztu, gero showak eta bideoak ikusi eta aluzinatu, flipatu, eta 3. letrak irakurri eta letren testuingurua ulertu eta putzura salto egin. Azalpen luzeagoa nahi baldin badezue, hemen utziko dizuet bideoa. Orduan, gaur egun, ja horretaz guztiaz konstiente naizenez, BTS-en musika entzuten detenen normalen perspektiba horretatikan entzuten dut, ez? Album berri bat ateratzen denen, beti pentsatzen dut, ze kontatuko diguten album hontan, edo letrak irakurtzen ditut hasieratikan, oso modu konstientean egiten dut. Baina batzutan, modu konstiente hori desaktibatuta ukitzen dut, eta orduan igual kasualidadez abesti bat agertzen da nire biden, ezagutzen ez duen abesti bat, eta konturatu gabe berriz ere hasierako 3 urrats horiek egiten ditut, eta berriz ere kriston sorpresak hartzen ditut. Eta hoi pila bat gustatzen zait. Orain dela gutxi, hoi gertatu zait abesti batekin, Am I Wrong abestiarekin. Eta horri buruz hitz egin nahi dizuet, ongi etorri. Abesti hau kasualidadez entzun nun. Hau da, ez neon BTS aktiboki entzuten edo lako ezer. Twitterren neon, eta lako baten batek txio bat jarri zuen, nire timelineen txio bat agertu zen, galdetzen zuna, zuen ustez zein da BTS-en abestirik gutxietxiena, edo ze abestik mereziko luke aitorpen handiagoa. Eta erantzunen artean lehenengo agertu zitzaitena izan zen, Am I Wrong? Eta txioak berak zeukan bideo bat, eta hoxe ikusten jarri nintzen. Nere lehenengo impresioa izan zen, abesteen hasten dana, hasierakoa behintzat, ez da BTS-eko norbait, beste norbait da, baina gustatzen zait rolloa. Eta performantzea edo koreografia, oraingoz behintzat ez zait espektakularra iruditzen, baina kuriosoa da eta hasierako kamera lentako zati hori ematen duna, baina komplikatuagoa da. Orduan, interesa piztu ziten. Abestia osorik entzun nun, bideoa osorik ikusi nun, eta gustatu zitzaiten. Orduan, letra bilatzen hasi nintzen, baina letra bakarrik irakurritare ez ziten ezer askoik esaten, orduan letraren testuingurua bilatzen jarri nintzen, eta halaxe bukatu nun, Hego Koreako 2016ko eskandalo politiko bati buruz irakurtzen. Eta momentu hortan esan nun, ostras, berriz gertatu zait. Abitu naiz, ze abesti polita, eta bukatu dut Hego Koreako korrupzio politikoari buruz irakurtzen. Eta sentsazio hau fascinantea iruditzen zait eta pila bat gustatzen zait. Orduan, nire fascinazio hau konpartitzeko ingo detena da abestia hartu eta pixka bat destripatuko dut ikusteko letrak zeri buruz hitz egiten duen. Orain ikusiko dugu abestin zehar zehazki nun agertzen dian, baina orokorren aipatuko dituten gaiak hauek izango dira. Ustelkeria edo korrupzio politikoa eta zehazki Hego Koreako 2016ko eskandalo politikoa, gizartearen pasibotasuna honen guztiaren inguruan, gobernu ordezkari baten adierazpen polemiko oso zehatz batzuk, ezberdintasun sozioekonomikoak gizartean, Korea infernua, eta 2014ko Seawolf ferriaren ondoratzearen tragedia, 100 hildako eragin zituna, horietako gehienak institutuko ikasleak. Goazen ba! Edukian sartu aurretikan, hasierako zatitxo hau jarri berriz ikusteko abesti honek beste abesti bat sampleatzen dula, uste tola esaten dela, 1984ko Kev Moven Am I Wrong abestia. Eta oain bai, edukian sartuko gea. Hemen labur bilduz esaten duna da mundua erotzen nahi da, gizarte erotzen nahi da, eta jendeak paso egiten du, bakoitza bere zilborrari behi da dao. Eta zuri ze iruditzen zaizu. Orduan, aipatzen dituna da hasieran esandako korrupzio edo ustelkeria hori eta gizartearen pasotismoa. Korrupzioaren zatiakin hasiko naiz eta hemen txapa pixkat sartuko dizuet, baina benetan oso interesantea iruditzen zaitelako. Gauza batzuk pelikula batetik ateratakok ematen due. Hemen dijoa azalpena. 2016ko urria bukaera alden, Hego Koreak inoiz ezagutu duen ustelkeria kasuik haundinetarikoa destapatu zen. Eta zurrunbiloaren erdi-erdin
Pakuen He presidentea zegon. Hilabetetan zehar kriston protestak egon zian, eta azkenen Hego Koreako historian lehenengo aldiz, presidentea kargu gabetu zuen, eta handik hilabete batzutara 25 urtetako kartzela zigorra ezarri zioten. Zurrunbilo guzti honen erdin, presidenteakin batea bazegon beste emakume bat, Choi Soon-sil, bere lagun bat, oso gertukoa, eta ez zeukan inolako kargu publikorik, ez zegoen gobernun ez ezer, baina ikusi izan sekulako eragina zeukala presidentearengan eta hortik etekin ekonomikoa ateratzen zula eta izugarrizko eragina zeukala beregan, ez? Bazken finen, itzalpean zegoen botere moduko bat zala. Bale, zein da emakume hau, Choi Soon-sil, eta nola iritsi da posiziontara? Emakume hau sekta erlijioso moduko bateko buruzagi baten alaba da, Choi Tae-minen alaba da, eta erlazio hau 1974 hasi izan. 1974 Pakuen Heren aita zan ordun boteren zegona, Pak Chung-hee. Eta abuztuaren 15 bere aurkako atentatu bat egon zan, bera hiltzen saiatu zian, baino bera hil beharren emaztea hil zuten, Pakuen Heren ama hil zuten. Sekulako kolpea izan zen familiantzako, oso afektatuta gelditu zian, eta dolu egoera hortan, samin egoera hortan, gizon bat gerturatu zen, Choi Tae-min hau gerturatu zen, eta esan zion, hildako emazte hori agertu zitzaiola ametxetan, eta esan ziola bere alaba zaindu behartzula, eta hor egon behartzula bere alabari laguntzeko. Eta hortikan abiatu zen ja eragin guzti hau. Gainea, handikan 5 urtetara, beste eraso batean, oraingoan bai aita hiltzan, gainea bere inteligentzia zerbitzu buruek berak erailda. Testuinguru hontan harreman askoz ere gehiago estutu zen, sekta buru honen eta Pakuen Heren artean, eta alabaren artean ere bai, eta hau izan zen harreman guzti honen sorrera. Esan dizuet, pelikula moduko zerbait ematen dula. Eta gehiago jakin nahi balin badezue, honi buruz ere artikulua idatzi dut euskerazko Wikipedian, ze hainbeste gauza irakurri ditut honi buruz, eta hain interesante egiten zitzaiten dena, bazkenen artikulua idazten bukatu detela. Ta hau esplikatuta 2016ra etorriko gea bueltan. Pakuen He eta Choi Soon-silen eskandalo guzti hau, esan bezala urria bukaera alden destapatu zen, eta Am I Wrong abestia daukan Wings albuma urria hasieran kaleratu zen. Ordun, ez, abestiak ez du hitz egiten kasu konkretu honi buruz, ezinezkoa litzateke, baino, bai hitz egiten du aurretikan ere bazegoen korrupzio giro hortaz, ez? Zeren hau etzan izan lehenengo kasua, lehenagotikan ere egontzian beste kasu batzuk, ikusiko dugun bezala, eta pixkat horri egiten dio referentzia. Egia da, taimina kuriosoa dela, ez? Justu eskandaloa ulertzen da, eta daukazu abesti bat, egun batzuk lehenago argitaratu dana, esaten duna mundua erotu eginda, eta zuk zer egingo dezu. Eta badago beste gauza bat ere, beste detaile bat aipatu nahi detena, ze, bideo hontan ilustratzeko erabiltzen nahi naizen bideoa edo aktuazioa, ustelkeria kasu guztia hau destapatu eta handik 5 egunetara grabatutakoa da. Wings albuma urriaren 10ean kaleratu zen, eta BTSek album hortako 3 abestiren promozioa egin zuen. Blood, Sweat and Tears, 21st Century Girl eta Am I Wrong. Garrantzia orden horretan. Orduan, urriak 29-erako ja promozio lan horiek bukaera alden zeuden, eta bukaera alde hortan, normalen, promozionatu nahi dezun 3. abestiak ez du ja hainbesteko lekua izaten. Gehiago izaten da lehenengoa, bigarrena. Horregatik esanguratsua da, eskandalo hau lertu eta 5 egunetara NBC telebista kateak justu 3. abesti hau osorik eskaini izana. Kontutan hartuta gainea, telebista kate honek ere gobernuan aldetik zailtasunak izan zitula, 29an abesti hau osotasunean emititu izanak zeresana eman zuen, eta jendeak atentzio gehiago jarri zion esaten zanari, letrari. Tazaleen artean kezka ere zabaldu zen, ze gauza jakina zen, gobernuak zerrenda beltza osatzen zula gustatzen ez zitzaizkion edo interesatzen ez zitzaizkion artistekin, eta olako letrak eginda eta olako aktuazioak eginda, BTS nahiko boleto erostena izan zerrenda beltz hortan sartzeko. Aurrea egingo dugu abestiakin, baino ez gehiegi ere, hurrengo esaldia entzungo dugu eta fijatu koreografian. Bale, hemen ere pixkanaka eta gutxi gora bera jungo naiz esplikatzen. Denok txakur eta txerriak gara esaten du hasieran, eta hau koreerazko esamolde bat da, masa burugabea edo hartalde burugabea esateko. Oso despektiboa da. Eta hurrengo zatiaren itzulpen literala, haserretu eta txakur bihurtzen gara, izango litzateke gutxi gora bera. Haserretu eta burua galduko dugu, nolabait esateko. Hau da,
tontok bezala tratatzen baldin bagaituzue, haserretuko gea eta enteratuko zeate. Kontua da, koreeraz, txakur eta txerri horrekin hitz joko bat egiten dula, eta horregatikan, koreografian, fijatzen baldin bazate, zati hortan animali tankerako mugimenduak egiten dituzte. Bueno, seguraski, zati horrek ere eskandalo politiko bati egiten dio erreferentzia zuzena. Izane, albuma publikatu baino hilabete batzuk lehenago, hezkuntza ministroak espresio hori erabilizun Hego Koreako herritarrak deskribatzeko. Kazetarikin trago batzuk hartzen aizala, beste gauza batzun arten esantzun, Koreako herritarren 89% txakur eta txerri moduko azala, ez? Hartalde burugabea. Eta nahikoa zala jaten ematen eta bizirik mantentzen, eta ez zeukaela bestelako aspirazio sozialik. Zeinek eta hezkuntza ministroak, ze ondo, Ba hoxe, seguruenik honi egiten dio erreferentzia bai letrak eta bai koreografiak, eta aurrea segiko deu urrengo esaldia ere komentatu nahi detelako. Esaldi honek ere Koreako beste esamolde bati egiten dio erreferentzia eta zikoinak eta txoritxo moñoño hauek konparatzen ditu. Txoritxo honen izena euskeraz ez dakit nola dan, ez dut inun aurkitu. Koreeraz ondo ulertu baldin badet behintzat bapse esaten zaio eta inglesez itzulpena ikusi detena krautitz izan da edo gazteleraz cuervo koreano. Baina niri bakosta egiten zait honi belea deitzea, ordun bapse deituko diot. Esamolde honek gutxi gora bera esan nahi duna da, bapse edo txoritxo moñoño hau saiatzen baldin bada zikoina jarraitzen edo zikoina imitatzen, azkenen bere hankak zaurituko ditula, ez? Eta gutxi gora bera irudikatzen du, bakoitzak dauzkan baliabide edo gaitasunen arabera egin dezakela, egin dezakeena. Eta saiatzen baldin bada bere gaitasunetatik kanpo dagoen zerbait egiten, ez dala ondo aterako. BTSek behin baino gehiotan erreferentziatu du esamolde hau gizartean dauden desberdintasun sozioekonomikoak salatzeko. Eta kasu hontan ere baliabide guztiak dauzkaten zikoina hankaluzeak eta ezer ez daukaten txoritxo moñoño hankamotzen arteko gerrari buruz ari da. Ez naiz gehiago luzatuko azalpen hontan, badauka beste abesti bat justu hola izena duna, bapse izena duna edo zilarrezko goilara bestela, eta noizbait horri buruzko bideo bat egiten baldin badet, hitz egingo dugu luzeago honen inguruan. Bale, pixka bat aurrea ingo dugu. Berriz ere mundua erotuta daola esan ondoren, J-Hopek Mayday espresioa erabiltzen du bi aldiz. Honi buruz, bi interpretazio irakurri ditut eta BTS ezagututa oso posible iruditzen zait nahita egindako zerbait izatea. Interpretazio batek esaten du Mayday izan daitekeela Mayday, hau da, maiatza eguna, eta maiatzaren batari erreferentzia egiten diola, ez? Langileen nazioarteko egunari. Eta justu desberdintasun sozioekonomikoak salatu eta aipatzen dian abesti bati buruz aigean ez, interpretazio posible bat iruditzen zait. Beste irakurketak Mayday hau larrialdi deiarekin edo laguntza eskakizunarekin lotzen du. Entzungo zenuten pelikulatan edo serietan ez, batez ere hegazkin batek edo itsasontzi batek arazoren bat baldin badauka, Mayday, Mayday esaten dula laguntza eskatzeko. Interpretazio honen arabera, Mayday erabiltzea kasu hontan erreferentzia egingo lioke 2014ko Seawolf ferriaren hondamendiari, hasieran aipatu deten horri. Tragedia honek eragin nabarmena izan zuen Hego Koreako gizartean, zauri oso handia utzi zuen, eta polemika handia egon zen gobernuaren gestioarekiko. Ordun zegoen presidentea eta ordun zegoen gobernua 2016ko berdina zen, hau da, lehen aipatutako polemika guzti hortako berdina, eta besteak beste leporatzen zitzaiona izan zen, tragedian bere esku zegoen guztia ez egiteaz aparte, bere ardura ezkutatzen saiatzea. Eta besteak beste, lehen aipatutako zerrenda beltzoiek sortzea, gobernuaren jarduna kritikatzezun kazetarien aurka egiteko, adibidez. Honen inguruan ere ez eta askoz ere gehiago sakonduko, baino bai iruditzen zaite posiblea Mayday horri erreferentzia egitea, oso esanguratsua izan zen tragedia bat izan zalako, eta oso presente zegoen zerbait, gaina gobernu horren jarduera eta korrupzioarekin lotura zuzena zeukana. Esan bezala ez dut gehiago sakonduko, honi buruz ere artikulua sortu dut euskerazko Wikipedian, beraz gehiago irakurri nahi baldin badezue, hemen daukazue lotura. Eta letraren errepasoarekin bukatzen juteko, beste bi zatitxo jarriko ditut, eta ja bukatuko dut.
Hemen aipatzen duen ideia hau, mundu zoro hontan zoraturik ez egotea dela benetako zoramena, ideia hori BTSek abesti baten baino gehiagotan errepikatu izan du. Baina hemen bereziki aipatu nahi detena da Hell Yeah espresio hori, ze antza danez 2015 urten gazteen arten asko zabaldu zen Hell Chosun edo Korea Infernua espresioa herrialdearen egoera sozioekonomikoa salatzeko edo horri erreferentzia egiteko. Kasu honetan ez dakit zenbaterainokoa da zuzena interpretazioa, ez dakit Hell Yeah esateak horrekin zenbaterainoko lotura daukan, baino interesantea iruditu zait eta kuriosoa iruditu zait, orduan hemen aipatu nahi nun. Eta bai, honi buruz ere artikulua idatzi dut euskerazko Wikipedian, oso kuriosoa egin zaitelako, eta irakurri nahi baldin badezue, hemen utziko dut baita ere lotura. Pila bat ikasi dut bideo hau egiten. Bale, eta orain bai, errepasoarekin bukatzeko zatia. Zati hontan laburbilduz esaten duna da, mierda guzti hau ikusi, eta ez baldin badezu ezer sentitzen, paso egiten baldin badezu, etzea normala, jarrera hori ez da normala. Eta ikusiko zenuten koreografian justu zati hontan agertzen diala mobilei begira, ez, sare sozialetan egongo balia bezala, lehen esan dakoa, bakoitza bere zilborrari begira eta paso egiten. Eta hoxe, esaten dutena da, jarrera horrek ez lukela normala izan behar. Bueno, kitxo, hemen utziko dut errepasoa, ze iruditzen zaitak gehiagiren luzatuko nitzala. Halare, topatu ditut beste gauzatxo batzuk ere, detailetxo batzuk, bokalen ahoskera eta olakoak aipatzen dituztenak, baino ez ditut sartu, hoxe, gehiagir iruditzen zitzaitelako. Halare, hau egiteko erabili dituten iturri guztiak, hemen informazio kajan utziko ditut, konsultatu nahi balin badituzue, aukera izateko. Eta hoxe, olako gauzengatik engantxatu naizela BTS-era, orduan, onaino iritsi baldin bazea, behintzat interesgarria iruditu izana espero dut. Eta hoxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo hau ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio! Eta bukaerako ohar bezala, bideoaren ondoren, saiatu naizelako erazko izenak alik eta ondoen ahoskatzen, zerbait gaizki esan baldin badet sentitzen dut, baina benetan saiatu naiz. Bilatu ditut bideoetan, kazetariek nola ahoskatzen zituzten, itzultzaileari ere jarri dizkiot izenak, itzultzaileak berak nola ahoskatzen zituen, papagok, eta hoxe, saiatu naiz alik eta ondoen egiten. Ez baldin baditut ondo esan, hurrengo baterako norbaitek zuzendu nahi baldin badit zerbait, ongi etorria izango da. Hoxe.